sententzia du ematen. Plaza hiltzea eramateko ez da nimazan lolatzen. Santariak edak erantzun zion, ez naiz batere bihurtzen, zuen idolo Hangoiko falso, ez naiz batere gustatzen. Heriotzara eraman zuten, eurak nahi zuten moduan. Agoniako ordu santuan, Jesus iezka zegoan, orain gloria loratzen dugu, aineruak izenuan. Adiós a la gente novia, orain kantako bizitza, orokapenik argi badago, limosna ere hartu dugu, ta orain